Egonaldiak proiektua 2007ko udan sortzen da. Sortzen da udako aisialdi eskaintza berritzaile moduan. Ikusten zelako batez ere 12-18 urte bitarteko gazteen artean zeudela premia batzuk, eta premia horien artean zeuden guretzat euskararen erabilera areagotzeko dinamikak edo aisialdiko eskaintzak, eta gero zerbait behar zela baita be, nerabeen, ikasleen, gazteen sormena aktibatzeko. Orduan 2007ko udan sortzen da Gazte Egonaldiak, astebeteko egonaldiak dira eskaintzen ditugunak, uztailean zehar, eta Gazte Egonaldien oinarrizko ekintzak edo ekintza nagusiak dira laburmetrai bat sortzea, beraiek dira protagonista hasierako unetik amaierara, hau da, gioia sortu, garatu, lanak banatu eta editatzeaz, beraiek arduratzen dira. Horrez gain, grafiti tailer bat jasotzen dute. Alabedi irratira Gasteizera joaten dira irrati bat ikustera eta bertan irratsaio bat egitera, benetazko irratsaio bat, non beraiek jartzen diran teknika lanetan, erredakzioan, esatari lanetan. Eta horrez gain, ostiralero izaten dute musikari ezagunen baten bisita, eta bisita hori baliatzen dugu kontzertua antolatzeko. Horrez gain, Espejon, Gazte Egonaldietan lantzen duguna da jatorri desberdinetako gazten topaleku izatea toki hau, ez? Hendaiatik, Ziburutik datorren gazte bat, Arabar Errioxako gazte batekin kontaktuan egotea, zein Tuterako gazte batekin, zein Zangotzako batekin. Guretzat hori ere aberasgarria da. Hori izango litzateke Gazte Egonaldiak udan egitasmoa, baina Gazte Egonaldiak proiektuak beste dimentsio bat hartu zuen 2008-2009 ikasturtean, eta aukera eman zigun Arabako Foru Aldundiak aterpetzea bera urtean zehar ere kudeatzekoa. Egonaldiak izaten dira 3 egunekoak edo 5 egunekoak, eta hementxe Espejon egoten gara, eta lehen aipatu dudana labur bat egiteko sorrera prozesu ezagutzen dute, eta amaierara arte beraiek dira ekimen horren protagonista. Egitasmoa urtean zeharrekoa, ez da udan besteko, ez dira udako helburu asko agian betetzen, zergaiti gela naturalak ekartzen ditugulako, ez daukate aukerarik beste ikastola bateko gazteak ezagutzekoa. Beraz, urtean zeharrekoak guretzako muga batzuk izan baditu. Aipatu baita guretzako garrantzitsua den kontu bat, eta da begirale talde sendoa daukagula, hau da, aspalditik proiektuarekin identifikatutako hezitzaile talde bat daukagula. Sorrerako proiektuan gurekin izan zirenak bide lagun, eta taldea osatzen joan da, batzuek udan baino ez dute parte hartzen, beste batzuk urtean zehar ditugu, eta kuriosoa den gauza bat. Baditugula hezitzaileak urtean zehar beraien lana dutenak, eta beraien oporregunetan tortzen direnak ona gurekin lan egitera eta proiektua bera burutzera.